Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur abuztuak 22 ostirala, bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik, atleta den Iker Alfonsorekin egongo gara hizketan. Espainiako atletismo txapelketan esidunen 400 metroko frogan brontzea lortu zuen eta honen inguruan hitz egingo dugu berarekin. Eta beste alde batetik, Xabiroi aldizkariak 20 urte betetzen ditu aurten, gazteendako aldizkaria eta marrazkilaria eta argitalpenaren koordinatzailea den Dani Fanorekin egongo gara hizketan honen inguruan. Baina bi elkarrizketa hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukia ikustera. Goazen orain gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, baina 1512an, Gaztelako armada Lizarran sartu zen. Lizarra Nafarroako erresumaren defentsa gune garrantzitsua izan zen 1200ko eta 1463ko Gaztelaren inbasioaren ostean. 1512ko honetan, ordea, hiri nafarrak bata bestearen atzetik erortzen ari ziren, eta gaztelarrei ateak zabaltzea beste erremediorik ez zuten izan, arpilaketa eta suntxiketa mehatxuen aurrean. Okupazio indarren gehiegikeriak medio hainbat istilu izan zituzten lizarratarrek hurrengo hilabeteetan. Urte batzuk beranduago, 1906ko abuztuaren 22an, istilu larriak izan ziren Bilbon mehatzarien greban. Agintariek setio egoera ezarri zuten. Sozialistek deitutako greba izan zen, lanaldiaren murrizketa eta aparteko orduen ordainketa eskatzeban 4 hildako izan ziren Zetaseren eta 2 zauritu larri Ortuietan. Durangon trenbidea dinamitatu zuten, grebaren planteamendua desegokia zela eta lortzen ari ziren emaitzak eskasak zirela iritzita, deitzaileek lanera itzultzeko gomendioa eman zutenean amaitu zen protesta. Egun berean, baina 1954ean, 30 maki Espainiar baino gehiagok Frantziako erresistentziako laukideren laguntzarekin 1300 gizonez, 60 kamioiz, 6 tankez eta 2 pistola automatikoz osatutako armada naziaren zutabe oso bat garaitu zuten. La Madeleine hiri frantziarrean izan zen Cristo García Granada komunista antifrankista buru zutela. Eta bukatzeko 2005ko abuztuaren 22an Gazatik atera zen Israel 38 urteko okupazioaren ostean. Bertatik aterarazi zuen armada eta kolonoak eta asentamentu guztiak eraitsi zituen. Denera 21 asentamentu desegin zituen Gazan eta 4 Zisjordanian, bertan bizitzen zeuden israeldarren gogoz kontra. Hala ere, Israelek kudeatzen ditu Gazako sarbide guztiak, baita Zisjordaniakoak ere harresi eta checkpointekin. Dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Europar Batasunak ziurtatu du estatu batuek automobilizatzeko muga zergak 15% jaitsiko dituztela bermatzen dutela. Ardoa produktu onuradunetatik kanpo. Bi alderdiek idatziz berretsi dute duela 3 aste esportazioetarako lortutako akordioa. Automobilgintzaren sektorea jaitsi egin da estatu batuetako produktuei tasak kentzearen baldintzapean. Argazki nagusian Galiziatik joan zen fusilatuaren iloba batek kutxa besarkatu zuen, berreskuratutako eta identifikatutako gorputzekin. Honen titularrean, Franken oroimenak atxeden hartu du Galizian. 1936an San Cristobalen fusilatutako anarkistaren gorpuzkiak bere familiari emanak. Goiko aldean dauden hori koloreko berrietan, batean jazarpena Iruñeko amonari, polizia fitxatu nahi du Palestinako pegatinak jartzeagatik. Bestean, Nafarroako sultzaileek Leongo eta Asturiasko suaren aurkako borroka kontatu dute. Zaila eta arriskutsua dela izan dira haien hitzak.
Eskuin aldeko zutabean, batetik 16.500 pertsona baino gehiagok eman dute izena 3 epeetan 780 plaza betetzeko. Bestetik, Ibarrola isilik dago UPNek burlatan altxor publikoari eragiten dizkion gastuen aurrean. Jarraian, gazte bakar bat sartzen da lan merkatuan 3 erretiratuen ordean. Azkenik, Zabalza presidentea Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. 16.575 hautagai Nafarroako administrari eta zerbitzu orokorretako 780 lanpostuetarako. 585 administrari plaza dira, 158 zerbitzu orokorrekoak eta 37 erdimailakoak. Epeetako probak 2026ko urtarrilean, otsailean eta martxoan egingo dira. Irudi nagusian, Elbi Erzoko ipar-mendebaldera desplazatutako gailuaren zati bat. Honen titularrean, Nafarroatik suaren aurka. Nafarroako 24 suhiltzaile Leon eta eskualdeko suteen aurka borrokatzen ari dira. Eskuineko berrian, gorriz nabarmenduta dagoena, goi mailako ikasketak dituen biztanleria 37,4 igo da. Goiko aldean, alde batetik, larrerik ezak abeltzainak kezkatzen ditu. Beste alde batetik, pilonek emozioa mantentzen du. Azkenik, Iker Alfonso eta Nerea Bermejo pistatik haratago. Gara egunkarian, titularrean, ia 140.000 sinadurei erantzutea eskatzen dute gutxieneko soldata propio baten truke. Elak, Labek, Esekak, Esteilasek, Iruk eta Etxaldek 138.485 sinadura erregistratu zituzten atzo, gutxieneko soldata propioagatik ILPA bermatzeko. Eztabaida irailean astea espero dute eta babesa eskatu zieten alderdi politikoei. Honen eskuineko berrian, pentsiodun bakoitzeko 2,03 kotizatzaile hegoaldean. Argazki nagusian Bilboko txupinerak ditugu. Honen titularrean, elkartasuna, aintzatespena eta maitasun adierazpenak txupineren urteko topaketan. Beheko berrietan, alde batetik Israelek lurra garbitu du et Gaza hiria hartzeko. Beste alde batetik, Alessandro Rutaren erreportaia dugu. Leon berria egunkarian berriz, honen titularrean, 138.485 sinadura Hego Euskal Herrirako gutxieneko soldata propioa eskatzeko. Ela, Lab, SK, Esteilas, Iru eta Etxalde sindikatuek Eusko Legebiltzarrean erregistratu dute herri ekinaldi legegilea. Langile klaseok gure ardurak bete ditugu. Eusko Legebiltzarreko alderdiei eskatu diete herritarren nahia aintzat hartu eta eztabaida abiarazteko. Irudi nagusian, palestinar ieslariak Israelen erasoak txikitutako denden artean, Deir al-Balako kanpaleku batean. Titularrean, Gazan herritarrak norarik gabe. Israelgo armadak Gaza hiria militarki estutzen jarraitzen du. Bombardaketak etengabeak dira azken egunotan eta jendea iesi doa. Goiko aldean Joseba Beramendi esprai marrazkilaria dugu. Honen hitzetan, nik ongi pasatzeko marraztu izan dut txikitatik, eta ez dut estilo bereziki markaturik. Eskuineko aldean, alde batetik, voluntarioak izeneko udako seriaren 4. atala dago. Bestetik, kirolariak eta lana izenekoaren 4. ere bai. Eta azkenik, Frank Etxera. 1936an hil zuten Ignacio Francisco Caneda Frank, 18 urteko anarkista galiziar estatu batuarra ezkabatik ihes egiten saiatzeagatik. Euskal Herri irratiari dagokionez, honen titular nagusian, Aritz Karbaioren hitzetan, kiroldegirik ez dagoen herrialdetara iristen gara mogimenkin. Nafarroako lehenengo gurpildun kiroldegia da Mogillegim. Aritz Karbaiok martxan jarri duen proiektu berritzailea. Eskuineko berrietan, goikoa antirabiraka salasate pasalikuko estatuekin. UPNren salaketari jaramonik ez eta estatuak sarasatetik takonerara leku aldatzeko lanen proiektua lizitatu du Iruñeko udalak. Zorroztasun falta eta erabakiaren alde bakartasuna salatu ditu UPNek. Behekoan, Elizondoko Benito Meni egoitzako langileek beste 2 asteko greba iragarri dute. Astelenean ekingo diote grebari enpresari negoziazio erreala eskatzeko, hartutako erabakien ondorioak aztertzeko eta egoerari irtenbide egokia emateko.
Kaixo, hasieran esan dugun bezala, orain Iker Alfonsorekin gaude, atleta dena. Kaixo, zer moduz? Kaixo nerea, mitazu. Oso ongi baita ere. Abuztu hasieran Espainiako txapelketan esan zinen, ezta? Eta brontzea lortu zenuen, 400 esien frogan. Eta, zer moduz, zorionak, lehenengo gauza? Eskerrik asko, aste hauek ospatzen. Eta, kontatu iguzu pixkat zure inguruan lehenengo horrekin hasi baino lehen, noiz hasi zinen atletismoan, zergatik atletismoa eta ez beste kirol bat? Ja duela urteak, orain 26 urte dazkat, eta 12-13 urte inguru horrekin hasi nintzen atletismoan. Gustatzen nintzen edalako korrika ibiltzea eta beti alde batetik bestera. Eta, gutxinaka proba guztiekin hasi, eta gero eta murritzagoa da dauzkazun aukerak. Hasieran saltoekin, pixkat fondo, baina gero eta gehiago ikusten duzu zertara bideratzen zaituen gorputzak eta zer gustatzen zaizun gehiago, eta erabakitzen duzu pixka bat. Eta erabakitzen duzuzuk edo frogak erabakitzen zaitu zuri? Zanen nuke frogak berak erabakitzen duela, zure gustatzen zaizuna da ahalik eta hoberen egitea. Eta bai dituzu jauzien artean badaude batzuk, lasterketen artean badaude batzuk, baina azkenean behin esprintan zentratuta niri hobe egiten zitzaidan esiak egitea, orduan horregatik erabaki nuen baita. Eta soilik zaude orain froga horrekin? Maila altuan bakarrik lehiatzen dut 400 esietan, baina gero denboraldian zehar egite ditut 200, 400eko probak baita lisoak. Eta barruan eta kanpoan, ezakit nola deitzen den? Bai, pistaztalean eta zabalean desberdina da, pistaztaleak dauzkalako 200 metro, eta, karo, 400 esiak, ezin da esirik egin 400ean, pistak dauzkalako peralteak, eta aldapan gora eta aldapan bera esiekin ibiltzea pixkat arriskutsua delako, orduan egiten dena 400 lisoetan dira 2 buelta, eta bai egiten doa lan neguan. Eta zer nahiago duzu? Nahiago dut kanpoan, bai. Osa, orain gozatu duzu, ez? Bai. Eta, nola joan da denboraldia, nola hasi zinen, nola joan da pixkat? Aurrekoa, kontuan hartuz aurrekoa pixkat gogorra izan zela, hartu nuen gogoz, irailean hasteko, esan bezala pistaztalearekin, negua ongi, entrenatu, baina gero apirilean hasi nintzenean lehiatzen, etzen ateratzen nik espero nuen marka, orduan pixkat gogorra, apirila, maiatza, ekaina, saiatu nintzen desente lehiatzen, hola hartzen nuen bilatzen nahi nintzen forma, eta ez nuen lortu. Orduan, erabaki nuen uztailan pixkat paroia egitea, entrenatzen segitzea, eta horrela gogotsu heltzeko abuztuan Espainiako txapelketara. Eta espero zenuen lortutako marka? Ez dakit, marka baino postua baino dela espero. Esan dagoa, denboraldi luzea hau eta gero, lehiatu izan naiz finalean zeuden besteekin eta zibilidera ni baino desente hobe, orduan nik hartzen nuen Espainiako txapelketa pixkat nire maila frogatzeko eta aurtengo azken txapelketa horri guztia emateko eta probatzeko noraino heldu naizen aurten eta ez nuen espero, hasteko finalean sartzea saria izan zen niretzat, orduan ja batere presiorik gabe, finalean korrikatzea izan zen guztia ematea eta sorpresa baita. Eta, zer suposatu zuretzako atleta moduan? Pixkat, finkatzea berriro Espainiako maila altu horretan, aurreko urtean pixkat erorita gero, ez? Duela 2 urte eta 3 baita lortu nuen podiumera igotza Espainiako txapelketan, baina aurreko urtean flexioekin eta ibilita bai jaitsi nuela pixkat maila, eta urtengo nire zalantzak ziren ea posible nuken berriz bueltatzea aurretik emandako maila horretara, eta uste dut baietz. Eta entrenamenduei dagokionez, zenbat entrenatzen duzu astean, zenbat ordu? Orokorrean, depende denboraldiko ze puntutan gauden, baina normalean astean 6 egunez,
bi, hiru edo lau ordu inguru. Eta nolakoak dira entrenamenduak, fisikoa, teknikoa? Lantze dugu denetarik, gainera Laurehunesiak izan da proba laktiko bat, behar duguna da abiadura, potentzia, egiten ditugu baita gimnasioan ariketa pila bat, esien teknika lantzen dugu, eta entrenamendu laktikoak baita aerobikoekin tardekatuta. Eta nola moldatzen zarete hainbeste entrenatzea eta gero segundu gutxi batzuetan lehiatzea, hori mentalki nola... Bai, ongi zaudenean errazago egiten da. Gertatzen dena da guk entrenatzen dugula eta gero txapelketan ateratzen dena kasi automatikoki. Orduan, entrenoetan lortzen badituzu sentsazio onak eta errepikatzen baldin baduzu keinua ongi, fresko eta gero txapelketara heltzean errezagoa da hori ateratzea, baina karo, lesioekin ibili bazara edo ezin baduzu ongi entrenatu, hemen euria kasi astero botatzen duela, gero horrelako bolada bat badaramazu, gero txapelketa batean beste gauza bat egitea, pizkat zailagoa, orduan saiatzen gara beti automatikoan egitea entrenamenduan lortu duguna. Eta psikologikoki entrenatzen zarete ere? Gutxi, igual bolada txarra daramazunean, bai zentratu zaitezkela pizka bat ahazten beste gauzak, ze gehien eragiten diona buruari da kanpoko soinu hori. Orduan saiatzen baduzu dena baztertzen eta zurean zentratzen, nik uste horrekin aski dela. Eta elikadurak ze garrantzi dauka kirol honetan? Bereziki zuren frogan, harin ibili bazarete? Bai, handia gure gastu energetikoa oso altua delako. Eta karo, behar duzuna da gorputzan sartzen den guztiak izatea gasolina modukoa. Orduan behar duzu elikadura osasuntxu bat, baina gainera erretxe duzun guzti horri etekina atera izatea. Eta gero, froga hauetan segundu batek garrantzi handia dauka, ezta? Nola egiten duzu marka horiek jeisteko oso zaila da? Bai, pentsa ni nagoela 50 segundoen inguruan, eta goi mailako atletek nire proban lehiatzen dutela 56, 57 segundutan, orduan kanpoko batentzat dirudi oso gutxi 3 segundo, baina guretzat da pila bat. Orduan, hori, landu behar dituzu aurretik aipatu ditudan fase guztiak, abiadura, teknika, indarra, eta gero eta xehetasunetan gero eta gehiago zentratu. Nola doazen besoak, hankak, azken metroetan nola duzun postura, lehenengoetan baita nola irtetzen zaren takoetatik, dena pizkat bildu eta ahalik eta finen ibili buelta osoan. Eta horrekin potentzia ematen du? Batzutan bai, ikuste duzulako, gainera Laurehunezietan eta Laurehun lisoetan zuheltzen zara metara ezin duzula gehiago, ez gaude 2 metro gehiago egiteko indarrekin, baina kanpotik dirudi baietz. Orduan, horrek bai ematen duela, nik egunero ematu dena entrenamenduetan, baina inoiz ez zara metara fresko heltzen. Orduan, beti heltzen zara zure topera, eta horrek kostatzen du. Eta irteerak ze garrantzi dauka? Hori entrenatzen duzu, ere? Bai, ez dugu hainbeste entrenatzen, igual garrantzi gehiago duelako gero ja behin abiadura hartuta nola egite dituzun esiak eta lasterketaren bigarren fasea, baina irteeraren lehenengo 50 metro horiek esiraino, baute garrantzia balditzatzen duelako gero zure forma, zure kadentzia eta zein abiadura hartzen duzun, ze azkenean Laurehunesiak dira sprint bat, baina zuk lortzen duzun abiadura puntua doa gero eta beherago. Orduan, zebat eta fuerteago hasi, gero abiadura hori mantendu alba duzu, laguntzen du fuerteago bukatzen. Eta despistatzen baldin mazara segundo bat. Bai, badoa. Eta kontrakoa bada eta lehenago ateratzen baldin mazara? Kanpora. Eta hori zer? Niri gertatu hitzaidan behin txikitan, ez dakit, 18 urterekin edo, jaitsi nintzela Madrilera txapelketa batera, eta ez dakit zertan nahi nintzen pentsatzen,
norbere lekura, prest, eta atera nintzen pistola jo baino lehen, eta hortik ez dut errepikatu, baina atletek beti dugu buruan ostras, eta hau gertatzen bada, baina ez da normalena. Hainbeste entrenatu eta gero, hori gertatzea ere. Bai, zolatza. Eta esan duzu lehen, 6 egunez entrenatzen duzula astean, nola egiten duzu zure bizitzarekin bateratzeko? Ni lan egiten du nupen, ikerlari bezala, eta egiten ari naiz doktoretza, material ingenieritzan, eta, bueno, ongero hori naiz orko taldearekin, ematen didatelako malgutasun hori biltzeko baita atletismoan eta bai unibertsitatean lanean, eta normalean goizez noa Larrabidera entrenatzera, eta arratsaldez eskintzen diot denbora lanari eta tesiari. Eta familia eta lagunekin aritzeko? Bai, ni etxean bizi naiz familiarekin, eta hiei zor diet baita horren parte handia laguntzen zaituztelako egunerokoan erraztasun guztiekin. Eta gero, hainbeste urte eraman da, imaginatzen dut ere iritsiko zitzaizula momentu bat juergan ateratzeko, lagunekin joateko, eta nola bateratu zenuen kirolarekin, imaginatzen dut gogorra izan zela, ez? Bai, hasieran ez nuen asko pentsatzen, gaztetatik gustatu zitzaidan lagunekin ateratzea, baina gero bai hasi nintzela konturatzen, larun bat edo ostiraleko parrandak asko zutela ikusteko asteleheneko entrenamenduarekin. Eta igandean esnatzen nintzen lur jota, gero entrenatera joan, eta berriz ere lur jota ibiltzeko, ez ziala merezi. Eta hasi nintzen kontzentrazioetara joaten nire lehiakide batzuekin, eta ikusten nuen haiek ez zutela hori egiten. Orduan esan nuen, ostras, igual jarri beharko dituzu pilak eta ahaztu pixka bat gabarekin, eta orain bastante hobe daramat. Ateratzen nahi zen gutxietan ongi erabaki eta asko disfrutatzen dut, baina badakit ezin naizela horrela ibili egunero, eta uzten dudanean izanen dudala denbora baita gauean aritzeko. Bueno, zure lehentasunak argi dituzu dudan, ez? Bai. Eta hori ere, hainbeste entrenatzeagatik ez daukazu beldurra gehiago lesionatzea? Bai, eta gainera hori aurreko urtearekin izan nuen lesioa, aurretik baita izan ditut bizpahiru lesio, eta aldentzen zaituzte pixkat kiroletik, eta horregatik da importantea baita gorputza entzutea, deskantsoak errespetatzea eta ez pasatzea gehiegi entrenamenduekin, neurtu behar da. Eta nola egiten duzu beti fisikoki eta mentalki modu berean edo berdintxoan mantentzeko? Bueno, ni saiatzen naiz aurre denboraldian esfortzu handia jartzen, baina presioa eta motivazioa pixkat alde batera utzita. Ze erakutsi zidan behin lagun batek, hori, zuk duzula motivazio poltsa bat, eta, klaro, egunero askatzen baduzu pixka bat, abuztuan heltzen denean Espainiako txapelketa, baldin badaramazu 11 hilabetez, motivazio poltsa hori erabiltzen, azken hilabeteak oso gogorrak dira, gainera hemen Iruñan entrenatzen kasi bakarrik, beroa, hobeda lehenengo denboraldiaren zati luzeena ibiltzea disiplinarekin eta disfrutatzen, baina gogor entrenatzen, eta behar duzun momentu puntualetan askatzea benetan motivazio eta garro hori. Eta nolakoa da Espainiako txapelketa beste aldetik bizitzea? Ez dakit presioa sentitzen duzu? Bai, presioa bai, baina ona. Nahi duzulako zure alderik onena eman, eta hitz egin dut baita noizbehinka norbaitekin, nik batzutan pentsatzen dudala, nik ikusten dut korrika egin behar dutela 200 metroko finala, edo daudela 400 metroko finala korrikatzeko, eta ni jartzen naiz haien lekuan, kanpotik, eta esaten dut, ostras, ze guai, zirrara dut ikusteko zer gertatuko den, eta gero esaten dut nire buruari, jolin, baina zuk duzu baita aukera hori emateko alduzun guztia, baduzulako zure finala baita. Orduan, probesteko alduzun guztia eta gogotsu hartzeko. Eta momentuan ziztu bizian pasatzen da? Bai, pasatzen da oso azkar eta aldi berean nire burutik pasatzen dira gauza asko. Orduan, egin nezake lasterketaren kronika bat, eta bakarrik 50 segundutan,
baina heltzen naiz helmugara eta ahazten zait dena. Orduan, badira bi aldeak baita. Eta hasi baino lehen, segundo horiek nolakoak dira oso luzeak? Luzeak ematen aldizkiozulako buelta asko, baina ni saiatzen naiz pentsatzen hori, dela nire aukera guztia emateko eta demostratzeko entrenatu dela besteek bezala, eta hor duzuela aukera bat, benetan dena askatzeko eta ongi egiteko. Eta bokatu zenuenean eta ikusi zenuenean brontzea lortu zenuela, zer pentsatu zenuen? Nire lagunekin, familiarekin, ondoan zegoen jendearekin, esan zidaten batzuk. Nik ospatu nuen helmugara sartzean, kasi lehenengoak baino gehiago. Ez nuelako espero egun horretan horrelako emaitza, eta burura etorkizu segundo labur batean, ondoan izan duzuen jende guztia eta esatea, jolin, hau da eskaintzen dizudana, hau da, honengatik egon zara nire alde, begira, ematen dizut lortu dudana. Bueno, orduan zorionak. Eta ja, imaginatzen dut pentsatzen ari zarela hurrengo denboraldian, zer nola horre ikusten duzu, hasi zarete ja entrenamenduekin. Hasiko naiz irailan, baina bai oso gogotsu, lehen esan dizudala. Aurreko urtetik bueltan, urte honetan pentsatzen dut lortu dela berriro maila eta sentsazioak hobetzea, orduan tren honetara igo eta hurrengo urtean saiatuko naiz ahalik eta bertsiorik onena ematen. Motibatua zaude. Bai, oso. Eta horrela, anbizioa izan da, zer espero duzu denboraldi honetaz? Bueno, berriz dugu Espainiako txapelketa hau da bukaeran, badago tartean Europako txapelketa eta ez da erreza bertan parte hartzea, baina saiatuko naiz emango du taldudan guztia horregoteko. Eta epe luzera jarraitzeko intentzioa daukazu, ez? Bai, nik uste gutxienez urte batzuk geratzen zaizkiala, ez dakit baita emaitzek esango dute noraino helduko naizen, baina behintzat gorputza jarraitzen duen bitartean eta egunerokoarekin ongi uztartzen duen bitartean, uste dut jarraituko dudala. Bueno, Iker, ez dago galdera gehiagorik, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, jendeari zerbait esan. Eskertu nahi dut ondoa duen taldeari, Fransuari entrenatzaileari, familiari, Luis Arimako ofizioari, masajistari barkatu, eta hori ondon dauzkan lagunei. Bueno, zuri ere eskerrak eman gurera etortzeagatik eta zure esperientzia kontatzeagatik eta ea zer moduz datorren denboraldia ere emaitzak ekartzen dituen. Eskerrik asko zuei. Gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur, ostirala orduak pasahala hobera egingo du eguraldiak. Goizean lainotuta egongo da eta kantauri isurialdean anemenka xirimiri pixka bat egingo du. Orduak pasahala ostarteak zeruan lekua irabazten joango dira eta arratsaldetik aurrera giro eguzkitsua nagusituko da, batez ere hegoaldean. Temperatura maksimoak atzo baino 2-4 gradu gehiago igoko dira. Haizeak ipar-mendebaldetik eta iparraldetik joko du. Larunbatean eguzkitsu eta temperatura gorantz egingo du. Barnealdeko bailaretan behe-lainoa sortuko da egun sentian, baina behin jasotakoan giro eguzkitsua nagusituko da. Horrez gain, temperaturak ere gora egingo du eta uda sasoiko balio maksimoak izango ditugu, 25-30 gradu artekoak. Haizea suabe eta aldakor ibiliko da hasieran, eguerdian ipar-ekialdera egin eta bizitu egingo da. Igandean orduak pasa ahala, hodeiak ugaritu egingo dira. Eguzkitsu hasiko da eguna, tarteka erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertu arren. Hodei horiek ez dute traba handirik egingo. Arratsaldean aurrera egin ahala bero hodeiak garatuko dira, zerua estaltzen hasiko da eta ez da baztertzen zaparrada trumoitsuren bat botatzea. Temperatura maksimoek igotzen jarraituko dute. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Dani Farorekin gaude. Kaixo, Dani, zer moduz? Ongi eta zuek. Oso ongi baita ere.
Bueno, aurten Xabiroi aldizkariak ikastolen elkarteak sortutakoa 20 urte betetzen ditu, ezta? Bai, hala da. 2005 hasi ginen eta aurten 20 urte, bada zerbait, bai. Eta, bueno, zu marrazkilaria eta baita argitalepenaren koordinatzailea zara, ezta? Eta, bueno, ez dakit hasieratik hala izan den, ez? Kontatu guzu pixka eta hasiera. Bueno, hasiera nik banera matzan urte desente material didaktikoa ilustratzen ikastolen elkartearentzat, baina beraiek bazekiten komiki arekiko joera, eta ikusi zuten, garai hortan Ipurbeltz oraindik bazegoen martxan, baina Ipurbeltz haur txikientzat bideratua zegoen. Eta ikastolen elkartetik ikusi zuten bazegola gazte nerabe tarte horrentzat bazegola zuloa, ez? Ez zegola komiki, euskarazko komikirik. Eta proposatu ziaten aldizkari bat sortzea. Pozarren, noski, komikigileok pozarren berri horrekin eta martxan jarri ginen. Eta bai, hasieratik egonek. Orduan, gazteentzako bideratua den aldizkari bat da, eta zen garai horretan. Ez dakit nola hartu zenuen berria, zuri proposatu zizuten, nondik jaio zen ideia pixka bat? Bueno, esan dizuana, beraiek ikusi zuten hor bazegola zulo bat eta bete genezakela. Eta garai hortan euskal komikigintza basoamortu harrigarria zen. Oso gauza gutxi argitaratzen zian, euskeraz, komiki lanik ezan argitaratzen nia euskeraz. Eta berria pospozik hartu genuen. Xabiroin helburutako bat ere bazen, gaztentzeko komiki bat sortzeaz gain, euskal komikigileentzat erakusleio berri bat sortzea, ez? Bazegoen komikigile asko komiki hautzita, edo lan egiten Frantziarako, edo Estatu Batuetarako, eta hemen etzan beraien lana ezaguna. Orduan komikigileen artean oso berri pozgarria izan zen, eren lana hemen gure herrian zabaltzea aldizkarien bitartez. Eta helburu hori lortu egin da, nola aldatu da komikigintzaren egoera 20 urte hauetan? Bueno, zorionez aldatu da, eta esango nuke pixkat hobeto gaudela. Hobetzeko, oraindik bada tartea segurazki, baina guk hor harri txintxarren bat jarri dugu euskal komikigintzaren hobekuntza honetan, ez? Hobekuntza zealdetik, publikazio gehiago ateratzen dira urtean, eta ez hori bakarrik. Publikazio ezberdinagoak edo askotarikoak, ez? Estilo ezberdinak, gai ezberdinak, eta Xabiroiren ekarpen handienetako bat izan da, hain zuzen aldizkariaren inguruan sortu den egile sarea. Eta hortik atera dira beste sinergia batzuk eta beste elkarlan batzuk. Eta sortzaileen aldetik, beti sortzaile ezberdinekin lan egiten duzue, hauek lortzeko ezakit zailtasunak dituzuen? Zorionez, zailtasunak ditugu gure egile guztien lanak sartzeko. Euskal Herrian komikigile kantera arrobi ederra daukagu eta Xabiroi mugatua da, 4 zenbaki urtean dira eta 32 herrialdekoak, orduan ezin dena sartu. Orduan alde hortatik buruko mina handia da nor kanpoan utzi, edo nor sartu, ez? Alde hortatik ez dugu, hasieran egin genuen ahalegin bat, komikigintzakoak ez ziren egileak komikigintzara erakarri, batez ere, gidoi bezala parte hartzeko, ez? Gaur egun, badakagu gidoi gile trebatu talde handi xamar bat, eta erreztasunez aurkitzen dugu norekin lan egin.
batzutan guk proposatzen diogu egile bati edo egile talde bati zerbait egitea, edo beste batzutan beraiek proposatzen digute guri. Eta esan duzu urtean 4 ale kaleratzen dituzuela, zakit pentsatu zuen zenbaki hori handitzea egile guztiak sartu ahal izateko? Nahiko genuke, baina hortarako diru gehiago aurrekontua bikoiztu beharko genuke. Ez, hori da oraingoz gure almena. Xabiroi beti jaso izan dugu laguntza instituzioetatik, eta baino ematen du nerako. Eta oraingoz tamaina horrekin nahiko alan bizi egoteko. Askotan egun hauetan galdetzen diatenean, beti uste dugu hurrengo zenbakia azkenekoa izango dela. Mirari bat delako, ez? Hainbeste urtez aldizkari bat, komiki aldizkari bat, hainbeste urtez irautea. Horrekin nahiko lan, orduan ez dakago buruan zenbaki. Amets bai, amets bezala badakagu, baina balia behiek ez orain. Bueno, betetzen den, amets hori. Egia den. Eta pixkat hasierara bueltatuta, ez dakit lehenengo ale hori sortzerakoan nolakoa izan zen, erronka handia izan zen, ze formatu zeukan, agian igual formatu aldatu egin da, 20 urte hauetan. Bueno, gauza batzuk aldatu dira, baina, funtsean ez da inbeste aldatu. Aldizkarian agertzen dira histori batzuk, hor, historia laburrak, 4, 6, 7, 8 herrialdekoak, zenbaki hortan agertzen direnak eta hor hasita bukatzen direnak, eta gero beste batzuk sail direnak, atalka kontatzen direnak, eta behin aldizkariko ziklo guztia eginda, album bezala, liburu oso bat, integral bat bezala publikatzen ditugu. Formatu hori hasieratik izan dugu, hori izan asmoa. Eta hasierako prozesua izan zen, ongi kopiatzea. Lehenengo gauza junginan, Angulemako komiki azokara, merkatu frankofono handiaren segurazki ez, azokarik handiena, eta hor ikusi genuen zer egiten zen. Noski, gure zenbakietara ekarrita eta gure herri txikira egokituta, baina bai, ikusi genuen ean zer egiten zuten. Askotan, sortzaile izatea baino, hobe dezu ongi kopiatu. Hori ohikoa da, beste egile batzuk kopiatzea? Bueno, egileak kopiatu baino, kopiatu genituen formatuak. Edo ideiak hartzea kopiatu. Nola antolatzen ziren aldizkariak, nola lan egiten zuten aldizkariek, ez? Ja, beste egile bati kopiatzea. Nik uste denek ikasten degula besteen gandik, baina, ja, beste egileen lana kopiatzeraino ez gehi izten. Eta aldizkariak berak ze ibilbide izan du, zer bilakaera, zer hobetu duzuez, zer zakit? Bueno, nik esango nuke egile guztiok egin degula ibilbide bat Xabiren, eta hasi ginenetik, baino egile hobeagoak garela, ez dago beste modurik zure gintza, zure jarduna hobetzeko orrialdeak bata bestearen jarraian egitea baino, hori da modu bakarra. Eta esango nuke, gaur egun, nahiz eta egile batzuk hor jarraitu hasieratik, gaur egun egile hobeak diala eta gehiago asmatzen dutela kontatu nahi duten historiarekin edo buruan daukaten ideiari forma ematen trebeagoak direla. Esango nuke orain aldizkari hobea egiten degula. Eta zoragarria da ikustea nola jarraitu gaituzten ikasle horietako batzuk, orain egile dira,
edo irakurle, ez? Bihurtu dira, komiki irakurle bihurtu dira, eta aurkitzen ditugu berriz bidean. Eta gaiaren aldetik ze gai lantzen dira, ze esan duzu istorio labur batzuk direla, ezta? Ez dakit gai ezberdinak jorratzen dituzuen, lau aleak gai berdinaren inguruan aritzen diren. Ba ez, askotan aipatzen dugu kontzeptu bat dela sorkuntza zintzoa eskaintzen dugula. Horrek zer esan nahi du, egileari eskaintzen zaiola espazio hori berak nahi duna egiteko. Horrek esan nahi du, gaiak denetatik diala. Batzuk jotzen du humoretik, memoria historikotik, dramatik edo surrealismotik. Bakoitzak, gure asmoa da irakurleei, pentsa gure irakurlegoa Euskal Herriko gazte guztiak balin badira, ezin dituzu gaiak hainbeste lotu, ez? Denetatik egon behar du. Eta gure apostua beti hori izan da, ez? Oso heterogeneoa izatea eta homogenitateari bizkarra eman. Hor, egile bakoitzak aukeratzen du zer kontatu. Eta gaztei bideratuta egonda, ez dakit kontatzeko modua beraiei moldatzen den? Ez. Ze gezurra ez dago gaztei bideratuta. Zuzen, gaztei errespetua balin badiezu, ezin dezu ad hoc gauza bat egin. Denok gogoratzen badugu gure gaztetasunan helduentzako gauzak irakurtzen genituen. Orduan, jakinda gure irakurleak gazteak dira, egilei esaten zaien konsigna da, zuk irakurriko zenukeen, gustora irakurriko zenukeen zerbait egin. Horregatik berriz aurrekoekin lotuta ez, sorkuntza zintzoa izan dadila. Errespetua zor zaie gazte irakurlei. Hor badago, zuzen, merkatu frankofono handi hortan, adoa du deitzen zaio alako zeri, ez? Adolescente, adult, ez? Nerabe batek, zein heldu batek, gustora irakurriko duten zerbait sortu, ez? Eta azkeneko aleak zeintzuk izan dira? Zein izan da gaia? Esatizut, denetatik hemen dakat, azkenekoa. Patxi Pelezen... Erakutsi bizka bat atzerago. Bai, kamara, hortxe. Hora azkena, 20 urte ospatzen. Pelezen azalarekin. Denetatik egon da hemen. Xu Oteroren historia surrealista eta erdi fantastiko distopiko bat, Zaldieroaren Arranotxu, noski, Adularrearen umore, ez bermatzen kamararekin, hortxe. Umore historitxo bat. Usten dugu nahiko lodia dela, ez? 32 orrialde. 32 orrialde, ematen du. Gero Mikel Begoñak eta Ariz Truebak egin zuten lehenengo euskarazko komikiaren personaiekin, Teles, Niko eta Josi, halako jolas bat, hasieran ikusten duzu estilistikoki, aintzinako komikien antzadula, eta gero sartzen dira manga batean. No? Manga estiloko mundu batean. Horako multiversoen joku bat, ez? Beraz, ikusten duzu denetatik. Eta noski, bazegoen ere, gure aurtengo albumaren azkeneko atala, Maurizia Aldeiturriaga Pandero jolearen bizitzan oinarritutako komiki bat, Garbine Ubedak eta Garlukek egina. Beraz, denetatik, ikusten duzu, bai estilo artistikoak, eta bai gaiak oso ezberdinak diala eta oso anitzak, ez?
Eta zaila da, 20 urteetan zehar, mantentzea, ezakit, jarraipena, gero ere gaiak, gai berriak bilatzea. Ez dituzte gaiak berriak bilatzea zaila denik, ez? Nik uste egile guztiek pasatzen dugula tarteka, olako neke, sorkuntza neke bat, ez? Ez dakizu zer asmatu, bereziki zenbaki guztietan parte hartzen duten. Xabiroin, egile guztiek ez dute zenbaki guztietan parte hartzen, orduan horrek ematen dizu, ez, atxeden ur bat, ez? Adibidez, zaldieroak, ez, arranotxoakin parte hartzen duela zenbaki guztietan, bagian, ez dakit, beti aurkitzen du nondik atera eta gai berri bat umorea jartzeko eta zerbait berria edo ezberdina kontatzeko. Nik uste talde hortatik ez dela, eta gero mundua gure inguruan, ari da aldatzen etengabe, eta hori iturri, informazio iturri handia da, eta inspirazio iturri ezin hobea. Zaila izan da, bizkaria ekonomikoki bideragarria izatea, baina azkenean pasatugu krisiak, pandemiak, eta hemen gaude. Krisiak eta nabadi izan dituzue saltzeko orduan? Beida, lehenko gunean beste kazetare behati esaten nion komikegintza batzuetan gauzak alderantziz funtzionatzen dutela. Gogoratzen naiz, 2008ko krisi handi hortan guk gehiago saldu genuen. Eta pandemian izan genitun sekulako salmentak. Nik uste aizialdi txikiak, ez, irabazi zula pandemia garaian, iketak, edo etxean plataformak, ez, Netflix eta guztiek sekulako dirutza egin zuten pandemian. Ez dakit, eta gero garai oparoetan, ustez oparoak dianean, igual komikegintza ez da bilan, nahiko bazterrekoa izan da beti kultura oroar eta komikegintza zer esanik ez. Orduan ez dakit, batzutan ez dakizu, ezin dizu asmatu krisi globalek edo krisi orokorrek nola eragingo dizuten. Guk askotan min gehiago jasotzen dugu krisi gertukoetik, edo txikietik funtzionari aldaketa bat, edo olako gauzek askotan gehiago eragiten digute. Baina pasa ditu, eta bai, askotan ezin dezu esplikatu. Utentzea azoka batera, eta urte batean asko saltzen dezu, eta horrengoan oso gutxi. Eta esplikazioa non daun, ez dakizu. Agian, komikigintza kritikarekin lotzen den zerbait da, eta horregatik krisi garaietan gehiago saltzen da. Gustatuko litzaidake hala izatea, oso ideia polita bota duzu, eta agian bai, egia da, satira, humore satirikoa eta kritika politikoa, kritika soziala, beti egon da, komikiaren inguruan. Hala balitz, postuko nintzateke asko. Horrek esan nahi du, komikigintza badula zer esan, eta zer ekarpen egin. Eta etorkizun oparoa, beti egongo da kritika egiteko beharra. Jakina, gu izan behar geha, nire ustez, hori ja, eta potologia da, artea oroar nik izan behar da, uste dut izan behar dela ispilu bat, gure alde itxusi hori itzuliko digun, edo inkomodo sentiaraziko gaitun irudi hori itzultzen digun ispilu bat izan behar dela. Artea edo ekimen artistikoa. Azkenean komunikazioa da, eta asmatu behar duzu zer esan. Eta gero, beste alde batetik ere aipatu dugun bezala argitalpenaren koordinatzailea zara. Ez dakit komuniki bat argitaratzeko, ez dakit zer egin behar den, zein da prozesua, nondik hasten den, zuk horretan aritua zinen, aurretik ez?
Ni arituan nintzen, aldizkaria koordinatzen hasi aurretik, aritu da batez ere humore grafikoa egiten, baina egile bezala. Koordinatzaile bezala, bueno, urteak eman ditun, kirol taldeak entrenatu, ez dakit. Hori izan eta izan, esperientzia hona. Baina ediziaren mundua ez ezaguna zen niretzat, eta juna ikasten, eta aholku eske, azten zeanean, aholkuak eskatzen izkiozu aritu den jendeari, eta ikasten duzu, egin behar duzu guztiak egiten. Baina nik uste funtsean zegoela pertsonekin tratua, eta hortan nik uste banuela esperientzia. Bueno, orain ja esperientzia izango duzu, eta esaten den bezala etxeko zapatilletan arituko zara, ez? Bai, gaina etxetik egiten duen lan, tekstualki, literalki, egiten dut etxeko zapatilletan. Bueno, egia da, ez duela sekreta hondirik, nik uste sekretu bakarra dela egile trebez eta eskarmentu dunez eta zeresana dutenez inguratzea. Ez dago besterik. Eta haiek lan egiteko baldintzak sortzea. Ez dago besterik. Jende interesgarria erakarri eta jende horrek lan egin dezan baldintza honak sortu. Hori da nik uste. Baina hori nik uste, segurazki zuen telebistan berdina dela, eta edozein enpresan berdina dela. Eta lehen aipatu duzu, pixkat aldizkari honekin bazoaztela egunean, ez? Ez dakit nola ikusten duzun orain etorkizuna, edo nola gustatuko litzaizukeen izatea? Punkaren, lelo hartuta etorkizunik ez. Ez dugu pentsatzen. Egiten dugu lan sekulako aurrerapenakin. Programatuta daukagu, ez daki noiz arte, baina hala ere, beti dakago buruan hurrengo zenbakia azkena izan daitekeela. Nik uste dut hori importantea dela bizitasuna mantentzeko edo erne mantentzeko. Bueno, monotonian ez erortzeko, ez? Bai, beti egon gara krisiren bat, natzeko pixkat, ez? Baina nik esango nuke Euskal Herriaren etorkizunari lotuta gaudela beti Euskal sortzaileak. Eta Euskal Herriak eta Euskerak etorkizuna duela sinisten badugu, Euskal eragile kulturalok, bai musikariok, bai marrakilariok, eukiko dugu etorkizuna. Xabiroin bitarte izango da, edo beste formatu baten bitarte. Xabiroi, esaten diguten arte, atea zebalik eukiko dugu, eta esaten digute izteko, itxikako dugu, baina oraingoz ez dugu aurre ikusten. Beraz, etorkizun nik ez, baina alegiazko oparotasun bat. Hala espero dugu bai. Bueno, Dani, ja, bukatzeko ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, jendeari zerbait esan? Bueno, ikastolen arpide etxaz gain, badagola, norbera arpidetu daiteke eta animatu zaitezte, oso aldizkari txukuna eta arpidetu zaitezte, eta gozatu komikiarekin. Bueno, Dani, zuri eskerrak eman gurekin konektatzeagatik eta aldizkaria aurkezteagatik, eta ikusiko dugu ze etorkizuna duen edo ez duen aldizkariak. Eskerrik asko zuei, zuen ikusleen gana heltzeko aukera emategatik. Eskerrik asko. Bueno, ondo segi. Agur. Agur.
astelenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Asteburuna pasa, agur!